Miluzera, jaski, bigarren ikasturte hau abiatu dugunetik. Jendea galdezka ari zait, kalean eta etengabe, Antxon, ze itxura polita platua, ze eder, ze dotore, nork egin du hori? Iritsi argitzeko unea, egin du nik. Nera honek, hartu nuen, abuzuan, arratsalde pare bat, hemen led batzuk eta egur pizka bat eta hori. Beraz, jakizue, etxean, alako zerbait nahiko bazen dute, zerbitzu hori ere eskaintzen dudala. Abuzuan soilik, oporretan nagoela, erreformak egite ditut, kontratuak, beltzean kobratu eta hori guztia, baina erreformak egiteko prest, txalo beroak! Berritasunekin gatoz! Eta datozela gure lehiakideak Europarik ezin dugu esan egin! Badato! Hori da hori! Lehiatzeko prest gaur ere Miluzen gure seikotea! Platoa ondo! Bai! Baina lehiakideak ere haze itxura, berezko talentua dotorezia, olatz! Iruri, ongi etorri? Eskerrik Ondo? Hirugarren saioa gurean, eta 200 euro irabazi dituzu, Bai, ondo. Pizkanaka ari gara. Hori da. Ametsak betetzen nola bait, ezta? Apurke. Gogoraraziko dugu zuek elkarri ezagutu zenutela udalekuetan, sukaldari lanetan eta zuen errezeta horrela izarra edo? Ez dakit esaten, Hori igual eumia galdetu bikotze zuen. Udalekuetan arrakasta berezia zuen zerbait, plateren bat? Makarroiek, ez? Makarroiak. Klasiko bat. Gero pasa errezeta. Vale. Eta erraza izaten eta ani mozorte hon gaur. Zorikote. Iker eta Garazi bigarren eguna, gure Iruñarrentzat, ze moduz? Ondo, gaur lasaiago, askoz lasaiago. Zuen etxien ja, Iker, Miluze jarri gauero, erritual. Hombre, bai. Eta gina orain alabak dazkagu beti, aber ikusten gaituzten. Bigarren saio eurentzat, €175, momentuz opari txikiren bat, alabentzat. Hoi da. Bai, momentuz hori, baina gehiagorako gogoz, Garazi? Jakin. Bai, gaur lasaiago, esan duzue, irakasle, Euskaltegian Iker eta Garazi eskolan. Eta, institutuan, basatozte gogoz. Gaur bai. Bai. Eta zabalik zeuentzat. Eskerrik asko, ongi etorri. Eta bikote, begira, txalo jo, bere, hori da espiritua. Horrelako jendea behar dugu Miluzen, Amaia eta Miren ongi etorri. Bikote berri bat, askoitiarrak, eta ja kamisetan ere argitzen da zuek elkar non ezagutu zenuten, ezta? Amaia? Bai, gutxik jeitik ezagutzegea, Bai, beti da nik? Bai, aldemeneko barrun bizigea, orduan elkar ezagutzegea txiki-txikitatik. Baina gero, elkartu ginen bai, tenisean jolasten, daztek zer, da gero bai. Tenisean? Bai. Azkoitian bertan badago tenis kluben bat, edo? Bai. Ia 300 ikasle ume... Bai. Eta beste hortik atera diren jokalariak? Amaia, miren gurutzen. Oso onak. Bereziki Amaia omen da, fitxan jartzen duenaren arabera, talentu duna. Miren, zuk esan duzu, ni naiz bere bertxio... Low cost, bai. Bai, eta hori zergatik ba? Zaixatzen naiz, baina lortu, baina beti esperantzan. Bai, Amaia da bereziki indartsua, ze kolpe daukazu horrela berezia, Amaia? Errebesa oso ona. Gainontzean zu ere barnetegian, aritzen zara? Bai. Miren, Nei banketxe baten marketingeko departamentun. Begira, denetik daukagu orduan. Eta Amaiak, ilaski esan dit, kontrako hori sortuko baliz edo, beraiek aurkezle lanak egiteko ere prest daudela. Bai, Momentuz lehiakide, baina gutako batek kale ingo balu edo... Ez edo aldatzeko momenturen baten bebai? Jarriko nintzen dugu zuen lekuen... Nizkako ingetorri, Jarriko nintzen dugu zuen lekuan adi. 21.625 euro ditugulako Miluzeko zakuan. Dirutza horrekin abiatuko garalako. Zakua bete diru eta platoa bete txalo. Euskara Aventura eta bertxo udalekutako gure lagunak hemen idelako. Begote izuela! Opazuek, zondo. Guztia prest, egingo gara. Arrasto, gure arrastoak hemen ditugu prest, 7 arrasto taula bakoitzeko, 3 taula izango ditugu. Kontzeptua zein den, eskutuko kontzeptua zein den, asmatu beharko duzue? Lehenbiziko arrastoarekin asmatuta bakizue 1 puntu, hortik aurrera arrasto bakoitzeko 10 puntu. Murrizuko dira, puntuak noski, kontzeptua asmatzen duen bikotearentzat. Olatz, Iruri, arrasto azteko prest? Lehenengo taula, eta lehenengo arrastoa. Zimurrik gabeko gainazal leuna du. Ze izan daiteke? Kalabazine. Kalabazina. Iker Garazi. Sagarra. Sagarra. Amaia, Miren. Globue. Erantzun askotarikoak. Bigarrena. Autoan zurekin joango da beti. Kristela. Kristala. Iker Garazi.
Ispilua. Ispilua. Ispilua da? Bai! Ondo! 80 puntu bikote! Oso ondo! Zora garri, bai. Ondo, Izan ziteken kalabazina, baina autoan ispiluarekin hobeto. Gozetuta gure lehiakideak, bigarren taula, Iker Garazi zeuek abiatuko duzue, eta lehenengo arrastoa. Etxeko armairuan pilatzen doaz. Hautsa. Hautsa? Amaia, miren. Galtzetinek. Kaltzetinek. Olatz iruri. Kuleruek. Kuleroak. Badakigu bakoitzak etxean zer duen orduan. Iker eta Garazi bigarren arrastoa. Jaietakoak, koloretakoak dira. Zapiak. Zapiak. Amaia, miren. Kamisetak. Kamisetak. Olatz iruri. Basuek. Basoak edalontxeak. Ondo! Bai! Eta beste 80 puntu zuetza, bikote! Bereziki unibertsitate garaian, ikasle pisoetan, txozna, festatako basoak, plastikozkoak, denak ongi etorriak. Oso ondo, trebe zabiltzie. Amaia, miren, ez geratu atzien. 3. taula eta lehenengo arrastoa. Zenbait kulturatan magikoak dira. Amaia, miren, edo zer esan daiteke, bata zer. Makilek. Makilek. Makilak. Olatz iruri. Animalisek. Animaliak? Iker Garazi. Alfombrak. Alfombrak. Polemik hautsarekin jarraitzen duzu ez, Gabriel Arestiren poeman daude. Amaia, miren. Ixerrak. Zarrak. Izarrak. Olatz iruri. Mailua. Mailua. Iker Garazi. Otxoak. Otxoak. Amaia, miren. Mendixek. Umetan poltsikoan biltzen genituen. Arrisek. Harriak. Harriak. Hori bai! Zondo! Eta 80 puntu zuen zabikote. Harriak! Arrasto gutxi beharrean gaur. Ala hobe, fenomeno, markagailuak ja itxuratzen ari gara pixkanakata. Jarraio ezagun puntua pilatzen. Imintzioka astera goaz horretarako. Lehiak trebiek gaur, Oso erne, Ondo. Zuek ere pozik noski, orain arte lortutakoarekin. Ea, esan dakoa, markagailuak izentze jarraitzen dugun. Imintzioka, Olatz, iruri lemiziko errondan zuek imintzio-gile. Iker Garazi, bestaldean hartu lekua. Adidanok, talde lana da hau puntuak dantzan, baina talde guztientzat, eskuratutako puntuak guztientzat izango dira, 20 kontzeptu bakoitzeko. Ea ba, demora. Bai, zure nengoe. Banatu ondo lanak, eta hasi. Nekatuta. Nekea. Beroa. Ez, Beroa eguzkia. batek esan du, Zerdia. Sukarra. Bai, eta? Termometroa. Pilula. Bai, ospitala, oso ondo. ospitala. Bitz. Bi Bi pertsona. pertsona. Bai, Bikotea. Zu eta laguna. Eta bikotea. Bikotekidea. kontu zagoa, Senarra, emaztea. Besarka da, besarka... Amona. Aizpa. Seme Anaia, alabak. laguna. Segi. Iloba. Venga, dena arrebak. Bikotekide, maitaleak. Seme alaba, anaia, aizpa. Anaia arrebak. Osaba izeba. Osaba Denak egitekoa, ez, urrengo Osaba kontua. Gu bikotekide. Sena remazte. Ez, urrengo kontua. Xakurra eta bibote duna. Domadorea, lehoia. Zirkoa. Ez. Bibotea. Bibotea. Tigrea. Tigrea, katuak. Bai, Katua eta zu txakurra. Ez. Katu Katakumeak. txikia. Ez. Katua eta xagua. bai, Katu eta xagua. Geratzen dana, Eta bestea zen- denbora bali geratu gara. Egon garelako familiarteko kontuekin. bai. Lehengusua, falta. Lehengusua. Ilobetara iritsi gara, lehengusua. Bai. Bai, Lehengusua falta lehengusua egiten Lehengusua dugu. falta? Denak zen. Maitalea gaipatu Berandu, ditugu, berandu. kasu askotan biak ere izaten dira. Denak bota ditu. Lehengusuen Ja, artien, bai, hor ondo ez da? Oñati eta hortxe, bueno. Bina, 40 puntu. Bezarka bat, oñati harri, Hala esaten dute, oñatin primadia, herri bazkaixa, horrela esaten dute. Dena dela, Iker Garazi, zuek imintzio gile orain, hartu lekua mesedez. Amaia, miren! Ea ba, puntua biltzen ditugun, elkarlana denoi komeni zaigulako, markagailuak betetze aldera noski. Denbora!
Tximue? Ikusi ondo, eta hasi orain, hasi, bai? Tximue? Tximua? Bai, tximua, ondo. Etxea, edifizioa, balkoia, bizilaguna. Bizilaguna oso ondo. Oso ondo. 45 segundo oraindik. Kotxea, txoferra, autobus gidaria, mozkorra, alkoholemia, ertzaina, polizia, kontrola, izuna... Bale, nortzuk dira? Ertzaina, ertzaina. Eta Ertzaina bestea? eta beti gidaria, mozkorra. Bai. Miren, oso ondo, Oso ondo. Oso ondo. Eureko euren buruari oso ondo, Irura, kasmatuta irurogin apunto. Amaia, miren, zuekin mintzio gile orain. Hola, ez da iruri, bestaldean hartu lekua. Momentuz. Ondo, lan nahi gara mintzioka. Ikusi ondo kontzeptuak, denbora. Begiratu, lana banatu, oso ondo. Eta, hasi. Korrika. Futin, korrikalaria. Atletismo. Maratoie. Bai, oso ondo. Maratoia. Tortilla, sukaldaria. Tortilla, oso ondo. 30 segundo. Helikopterue. Gazkine. Ambulantzia. Bai, ambulantzia. Enfermerie. Gaixue. Bai. Biak. Ambulantzia eta gaixue. Gaixuek. Bale. Bai, uste gainera, bi kasutan mozkorra eta gaixoa nahiko antzekoak. Oso ondo. Orain, galdera da, imintziokari esker askoz laguntxu hauek zari gelan, gero ez da. Bai. Irurak asmatuta beste, irurogeina puntu bitaldentzat. Como? Beroglifikoak orain, eta eroglifikoak bakoitzak berea, egin beharko, ja ohitu zaret hemen talde lanean eta hau ez da nazten. Gauzak egiten, baina bakoitzari bereak. Bina, hain zuzen be, olatz iruri, zeuek hasi, eta lehenengo eroglifikoak onela dino, denpara. Pailazoak erakutsi dizkigu. Mal baderantzuna ez daki. Malkarrak. Malketak. Iolatz. Malkarrak. Ez. Malabarka. Malabarka. Malabarak. Vale, bien, bai. Pailazoak erakutsi dizkigu malabarak. Malkoak, ko eta kenduta mal, eta abarkak, bueno, kabi ditugu, baina lehenengo ka. Kendu behar, abarak, malabarak. Malabarak? Ondo. Kosta zaigu, Bai. Ikusi dugu azenen. Ia bigarrena, guazen denpara. Ezin gara sartu. Txita. Segi, irakurtzen. Dago. Bai. Itzita? Bai, dagoelako. Ez? Itzita, goma. Bale? Itzita da, itzita dago. Itzita dago, oso ondo. Bertan egon gara, bertan egon gara. Irakurtzen hasten gara, itxita da, Durangoko azoka, eta gomari, makenduta go. Itxita dago, oso ondo. Arrostotan itxutu berrean tarteka, perspektiba bizka bat ere hartu, itxita dago, oso ondo. Eta markagailua irekita, 1 punturekin nahi zuzen. Oso ondo. Ikerreta garazi. Bueno, entrenatzen besteenekin. Presioa, Edo nahi zauenak asmatu behar. Denpora, lehenengoa. Begiraleak ikusi ditu. Zer da? Tilu. Zer da? Karabelak. Oso ondo. Bai, Oso ondo. Oso ondo. Kara bat, kirik ez genuen behar, kara eta belak. Karabelak. Ondo. Portugalekoak eta... Bai, bada gai bat, zure interesekoa. Nik itzegin nezake eurekin. Portuguesez eta hori. Baina bada gai bat zure interesekoa. Baina nahiago dut harremana horrela urrutira ematen du. A ber, ni nahi bat bidio zali, hemen geure kontotxue kontate. Ados. Orduen, Antxone bialtzen dit, tipo bat hola egiten duena. A ber, zelan da? Eta kalabera portugaldarrenak. Baita ere. Baita ditu bere afizioa, gaitu. Orduen, bi afizio. Txalo bero, Zan ere txalo batek dena konponten du jantzki. Bai, bueno, ba... Eskatuko nuke miluzeko publikoa, nire egunerokoan, urduri nagoenelako, txalo bero bat bezez, eta hori da, zuzen zegoen. Bueno, ba, bigarren eroglifikoa zain daukagu, Iker Garazi, konzentratuta jarraitzen dugu. Guazen denpara. Armailetatik oiukatzen zioten. Beste bat. Vale. Vale. Ondo. Bueno, bekereka bat, ardi bat, be egiten, beste bat. Beste bat, oso ondo. Bat, eta beste bat, denak asmatuta, 1 puntu zuentzat bikote, zondo!
Bitxikeria gaudura, jazki, Alemanian lagun batzuk egin genituen, eta esan ziguten guk kontzertuetan beste bat, oiukatzen dugun moduan, eurek alemanieraz esaten dutela, zugabe. Esan nahi bera du, alemanieraz, beste bat da, zugabe. Oso bitxia, horrela da. Benetan wiki bat egin behar dut. Txalo bero bat, Bueno, zuek bitartean egin wiki bat, eta idazten euri. Zugabe, benetan. Aba, zederra. Oso polita. Zederra. Amaia miren, bi eroglifiko zementzate, bai? Asmatuko zuzta? Zoxoko da. Bai. Venga, ba. Ba, lehenengo ba, denpora. Maite zaitut. Lastana. Oso ondo. Oso ondo. Ea, Maia? Gazta bat, ikusten denuen. G eta L ordezkatu. Oso ondo. Lasta eta sodioa na. Ikurra lastana, oso ondo. Oso ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Ezin dut jasan. Pi, baderantzunan ez dati? Pi. Nor da? Ez dakit, Hori? Beethoven, Bota. Mozart, Ez. Pitotea, Filosofo bat, venga. Descartes. Filosofo bat. Descartes. Euripides. Euria. Piea. Ilustrazioko filosofo bat. Guapu da ganera, Kant. ostras! Zampana, Kant, Euripides da dana. Gustau egiten guri pikantia. Bai. Hori gaina. Gustatu guri Kant eta pikantie be bai. Bai, bai, bai. Pikantzea. Kant. Eskari iritsi kantera, bale. Baize, pi Euripidesea... Bigar ez dutela Gustatuko zaigu. Pi Platonea, hoxe. Pikantea bai, gustoko guztue, Sofokles, dauxenak, eta gero Kant. Ai, ama. Kant Zaletik ja, emozioa sartu. 18. mendeko itxurarekin Bai, zegoen be bai, bai. Hori zen oso pista ona. Bueno. Berroita bat puntu, alere! Bai, pesatu dugu, horrazkeragatik, 18. mendean. A ber, Platones eta Sokrates. Filosofia kontuak alde batera utzita, oso alde batera utzita. Vale. Jarraian datorren zazpikia, Eneritz Esnaolak bidali digu, itzain ezagun laser depilazioa. Oso ondo. Kant alde batera utzita. Oso ondo. Zozketa batean izena eman du, zozketa baten berri izan du behintzat Eneritzek, eta zozketan dio, Brasildar inglesaren depilazioa. Kontuz, bi herritartasun, bi hizkuntzan astu dira hemen, Brasildar inglesaren depilazioa. Ez dakit honek nola funtzionatzen duen? Hombre, bai, izango da inglea da Brasildarra egitea. Brasildar inglea. Brasildarra bakizu zer dan? Nik ez dut egin. Brasildarra da hablako zati txiki bat geratzen da nien. Ados. Tira txiki bat. Tiratxo bat, Bai. vale. Brasildar inglesa ez. Inglea bai, Bai. Brasildarra ere bai. Bai. Ez dakit egin duen, bidali dezala argazi, ez. Bidali zazpikia da listo. Ez bidali beste zer, bidali zazpiki gehiago, argazirik ez. Baina ona, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eritzeri. mi esker, bai, txadoro, bere Bai. dire. Hasi naiz argazkia. Claro. Argazkia kartelarena. Bai. Ingleena, ez, beste ez. Alere, hileak bere funtzioa du. Beti ere. Hori da nire Gogoan aportazioa zazpikiari. Wow. Bai. Abestuko dugu pizka bat? Bai, mesedez. Ni luzeko esku, atxeden hartu ezazu. Pago zure ondarea. Pasamo, ikasi dugu letra ere. Bueno, bikain. Esku honetan dago zure ondarea. Pasek. Ni luzeko eskua, induzketa lanetan orain. Hola, Ziruri, zuek hasita, lehenbiziko eskua, lehenbiziko esaldia zuena baita. Begiratu ondo, esaldiaren itxura, eta lehenbiziko enuntziatua. Ingo aldeu, dio enuntziatuak. Oso ondo? Ingo aldeu. Lehenbiziko galdera. Nola esaten da patxada handikoa, Bermion, motela, ene frakaza, patxandika edo ene patxadoso. Ene patxadoso. Ene patxadoso, ez da zuzena, errebotea. Motela. Motela. Bigarren errebotea. Patxandika. Ba... Ene frakaza. Ene frakaza. Punturik ez. Punturik ez, baina agertuko da lehenengo letra, E bokala. Aurrera. Begiratu ondo hemen. Zein markatakoa da eskuko telefono hau? Alcatel, Samsung, Nokia, Motorola. Nokia. Ezinbestekoa, Ondo? Arri aroko mugikorra. Total. Ez horren beste, Vale, ados. Izan du Nikolakue, ez horren beste, Nire gurasoak ere bai, lasai. Ondo, amaiak begai dine bai, Segi ezagun lanean.
Zenbat Grammy irabazi zituen Frank Sinatrak? 9, 10, 11 edo 12? 11. 11? Iz, errebotea. 12. 12? Dozena bat, hori bai. Oso ondo. Ah, bokala. Hortxe, Ingo Aldeu enuntziatua, askatzeko aukera badago. Baina gogorik ez, ezta? Gogorik ez. Ba, hola, Ziruri, zuentzako galdera, eta entzun hau, mesedez. Wow. Wow. Ertzainaken, ze abestiren hasiera da. Zoratzen naizela, bihurtuko zara txo, irauten edo larru beltzak. Bai, zoratzen naizela. Zoratzen ari naizela. Ari naizela. Zondo, zuzen. Ari naizela. Nire psikoanalistak zuganako amodiaren berri. Ematerakuan. Wow. Oso ondo. Fenomeno. Baina orain kantua galde batera utzita. Askatu nahi duzu, esaldia? Ez dakigu. Oraindik ez? Beste hiru ikur. Ze urtetan argitaratu zuen Gatibuk, lehen diskoa, 2000, 2002, 2004 edo 2016an. 2006an, markatu. 2004. 2004. Ez da zuzena, errebotea. Bai, 2002an. 2002an. Alkondari, oso ondo. Gatibu zalefinak. Ka. Zeitxura, bikote? Ederra. Ederra. Bueno, puntu batzuk irabazi ditugu bidean. Olatz, Iruri, zuen gana berriz. Zein da ezkutatu dugun esaldia, entzun? Gertu, sentitzen zaitu ni. Esan ari zergaitik, irripar batekin ez zauden irekin. Zein ezkutatu dugu larun bat gauak, lagun gaur gauak edo lagunak gauak? Larun bat gauak. Larun bat gauak? Ez da zuzena? Bai, lagun gaur gauak. Lagun gaur gauak. Lagun gaur gauak esan. Bai! Lagun gauak esan nahi zergatik, irripar batekin ez zauden irekin. Alere, esan garuke askok abestu izan dugu Olatzi esan Euskal Herri erdiak larun bat gauak esango duela, baina ondo. Baina erantzun zuzena lagun gaur gauak zen. Iker Garazi, askatzeko aukera berriz, Auskalo. Ez. Ia ba, Olatz Iruri, aurrera. Ze udalerri da, irudiko hau? Ezkarai, Morga, Aia edo Arratzu? Morga. Morga? Ba bai. Morga, oso ondo. Eta honekin, lehen gertu ziren eta? Askatu nahi duzu esaldia, bikote? Ez. Horreinik ez? Ez. Ez, Olatz? Ia ba. Siberutz taldea entzungo duzuen, nongoak dira? Zeluzia izan den ziek gabe etxen, garagardo den bainik gaiten. Zeluzia izan den undabat egiten, konzertutak utila gabe ez gira bizitzen. Zeluzia izan den... Nongoak dira? Donostiarrak, Iruñekoak, Bilbotarrak edo Maulekoak? Maule. Maule? Maule, raka, mufin, abesten dute, hori da, Siberutz, bikain? Eta letra zuentzat, bi erronda faltan, askatu behar genuke, bikote. Hola, Ziruri. Aurrera ingo dugu, Estela? Bai. Aurrera. Ze azida argazkikoa, txia, lioa, kinoa edo sesamoa? Kinoa. Kinoa? Ez da kinoa errebotea? Lioa. Lioa? Eta lioa ere? Txia. Maia? Txia. Txia? Bai, eta miren erantzuteko Txia. Bai, bai. Esaldi askatzeko aukera. Bota. Bai? Saiatuko zarete? Bai. Ia ba. Dantza egiteko. Oiama. Guztiok. Guztio prest inguru honetan.
Oberik ez da. Oberik ez da. Erdi bana askatuta, zuzena da? Bai, horixe, oso do! Oso ondo, komodina neskak! Amaiak eta Mirene komodina eskuratu dute, puntu askorik ez, 10ko 3. errebote hori bakarrik. Baina, komodina aurrezkoa. Komodina bai. Ingo Aldeu, Erromeri taldeak egin zuen Danza Kuduro, abestiaren euskal bertsioa. Ai, ze ono! Ondo. Iker Garazi, 2. eskua zegoenetik abiatuta, eta honela dino, Amets Arsailuz 2013an. Lehenengo ikurrak argiztatu dira eta lehenengo galdera nola izena zuen Iñaki Perurenaren pertsonaiak Goenkalen. Iñaki, Imanol, Juan Luis, Jose Luis. Imanol. Arraldeko alkatea. Alkate jauna. Argiztatuko dira? Bokala, agertu da? Entzun hau. Zenbat kidek osatzen dute Spalak, musika taldea. 4, 5, 6, 7. Lauk. Oso ondo. Oso ondo, Juan J. Kompainia, taldea. Entzako te. Aurregoaz? Bai. Zein da marrazki bizidun honen izena? Goku, Bills, Raditz, Gohan. Gohan. Oso ondo! Dragoi bola zaleak... Bai, ikerratze hori izapenak, Bai, Goenkaleren aurretik. Bai, ez da? Bai, oraindik harrituta geratzen nahi zelandak izbien hau da, no? Bai, oso ondo. Amets Arsailuz, 2013an. Ez dugu askatuko eskua. Edo? Jarraitu egingo dugu? Hurrengo galdera. Nola jarraitzen du abestiak? Maitatzen zaitu dalako, kantatzen dizut zuri, zu zaitut negu beltzean. Aukerak. Eguzki epel zuri, eguzki ederrori, eguzki eta guzti, eguzki ederrari. Eguzki epel zuri. Eguzki epel zuri. Zaitut negu beltzean, eguzki epel zuri. Oso ondo. Bai. Aurregoaz? Askatu nahi duzu? Eskatu nahiko dugu, bai. Askatu egingo dugu. Bai. Aitarena den txapel hau eskaintzen diot amari. Erra! Aurra nintzela euskaraz, Erra! erakutsi zidanari. Zebolita. Komodina bitu esan eta Bai, oioi furria, bai. Bai, oioi furria esan bakarrik eta oioi furria guztioi. Oso ondo, komodina, bikain, Iker Garazi. Amaia, miren? Venga. Bezain beste, ez duek komodima badukazue, baina puntu batzu pilatzea Puntuak ere behar, komeni. Bai. Horretarako hau zuen eskua. Zer ez da berdina. Baita enuntziatua ere, ez da berdina. Az gaitezen lanean. Gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goiziltzen dira. Miruaren kantu honetan zer hiltzen dira goiz? Egunak, gauak, ametsak, problemak. Ametsak. Goiz hiltzen dira ametsak. Goiziltzen dira. Ametsak. Oso ondo. Mirua oso fin. Lehenbiziko puntuak, eneizkiak ere bai. Zenbat da 298 zati lau? 70, 72, 74 edo 72? 72. 72. Matematikan ere fin. Numerotan nire. Ia, bankuen badabil. Bai, ez da? Honek euroa pestau parkatzen. Hori. Primeran. Aurrera ingo dugu bikote? Bai. Ea ba. Zein kantu herriko iren hasiera da? Entzun. Epa! Zortzikoa, zazpi jauzi, txulalai edo axuri beltza. Axuri beltza. Axuri beltza ona da baina. Zanik hasi nahi duen horrek nerainetara begira. Oso ondo!
Bai, Amaia dantzan miren oso konzentratuta. Esaldia zer dion. Miren barran eute hola. Bai, ez da? Ezer ez da berdina, Ez da berdina. Zaizu gogora etorri zerbait? Zer ez da berdina. Bueno, aurrera ingo du orduan. Ur gehiago. Ze musika talderekin lotuko zenuke irudia? Pink Floyd, Led Zeppelin, Radiohead edo Dire Straits? Pink Floyd. Pink Floyd. Bai. Pink Floyd. Pasando. A ver. Bueno, puntua biltzen ari gara neskak eta beste letratxu bet, S. Honekin akaso bai, beste bikoteak ere erne noski, errebotea etorri litekelako. Ikur gehiago. Entzun hau. Bizi irriparrea eta ondoren muixua. Zein bertsolari da entzun duguna? Puxu Alberdi, Alaia Martin, Nerea Ibarzabal edo Miren Amoriza. Venga, dale. Alaia Martin. Bai! Oso. Hots fina. Te. Nork esango zuen. Eta honekin? Ez zer argitu antza? Ikur gehiago orduan? Ada. Zer herrialde da borobilduta dagoena? Nigeria, Algeria, Libia edo Mali. Bai, Argelia. Algeria, bai. Algeria. Ondo. Egin, Puntua pilatu eta pilatuari gara. Zer ez da berdina? Amaia, miren. Hartu diozue tankerarik, askatu nahi duzue? Ez, aurrera ba. Nor da Mahomaren alaba? Fatima, Yadilla, Khadija edo Yadi? Fatima. Fatima. Fatima! Ondo. Fatimaren eskua hau. Bai? Tatilek, bai. hori den, egixe. Zazpi momentuz. Ariketa borobiltzeko asmatu egin behar genuke hori, bai? Saldi askatu. Aurrera ingo dugu? Bai, venga. Nork zuzendu zuen Erlauntza filma? Aitziber Garmendiak, Itziar Atientzak, Kepa Errastik edo Mireia Gabilondok. Bai, zen depa. Mireia Gabel. Bai, ez. Bea protagonisti baina duzten behar baita. Aitziber, Garmendia. Aitziber? Eta zuzena, errebotea? Mireia Gabilondo. Mireia Gabilondok. Bai! Ondo. Ondo itxuratuta daukagu esaldia. Letra asko agerian. Saiatu nahi duzue? Bai. Ia ba? Bai? Nork esango zuen? Azkeneko zer da? Azkeneko berbako lehengo letria. Bai? A ver, da iguala. Nork esango zuen? Gaba. Garra, kasa, gara. Gaba. Erantzuma behar dugu? Nork esango zuen, bada, Bada? piztu genuen zutan erreko ginela. Ala bada? Bada. Ala bedi, oso ondo! Ondo. Bulego askoitiarren kantua zen ba? Ez errezta, berdina, zure miluzeko esku. Kantu asko nahaztuta. Orain bai. Komodina, neskak eta markagailuak momentuz, Olatze Iruri, 280 puntu zuen markagailuan eta komodina, 540 puntu. Ikerrekera Garazik eta komodina, 550 puntu Amaiak eta Mirenek eta komodina. Ez dago ezer eralakuta markagailuak iaia, parekatuta ditugu. Zein da zuzena guztia jokatuko dugu hemen, komodinak ere dantzan jarriko dituzu hemen. 11 kontzeptu erakutsiko dizkizuegu, eta zuek zuzenak zeintzuk diren asmatu beharko duzu ez. 8 zuzen, 3 oker. Zuzen bakoitzako 10 puntu, taula guztia osatuko bazen dute, 150. Huts egiten duen bikotea errondatik kanpo geratzen da, ez du, jokatzen errondan, eta puntuak eskuratzeko aukera barik geratuko da. Olatze Iruri, hasiko gara. Lehenengo taulak, lehenengo errondak dio, komikien izenburuak dira. Abiak, Lurbintxoko oinak, Azken Garaipena, Tupust, Foixeko Katalina, Gudazuria, Ni ez naiz Mikel Laboa Orreagako kronikak, Mezulari txipia, Kosk bidea da borroka. Komikien izenburu bat beharko genuko Olatze Iruri.
Bota bat. Ni ez naiz Mikel Laboa. Ni ez naiz Mikel Laboa. 10 puntu, oso ondo. Larratxe Kano eta Iturriaga. Zoragarria. zuten. Iker Garazi, komiki bat. Bidea da borroka. Bidea da borroka. Gaztelu mendi anaien komikia. Amaia eta miren, zeuek erantzuten orain. Kosk. Kosk. Asmatutako izena da, ba. Errondatik kanpo geratuko zarete, Olatz Iruri. Tupust. Tupust. Oso ondo. Tupust, kolektibo feminista kalera dutako komikia. Puntuak metatzen ari gara. Egile ezberdinenak, oso gomendagarria bebai. Iker Garazi. Lurbintxoko oinak. Lurbintxoko oinak. Hau pasuek. Adur Larrea Egurenen komikia. Lau zuzen bioker. Olatz Iruri. Urreagako kronikak. Urreagako kronikak. No. Zuna da. Juan Luis Landa eta Koro Navarro elkarlanean. Iker Garazi. Mezulari txipia. Mezulari txipia. Hau ere asmatua daba. Kanpoan geratuko zareta, Olatz Iruri zeuen txanda, bat asmatu behar planto egiteko, edo bestela puntu guztiak eskuratu. Eta jokatzen jarraitu. Izen bat beharko genuke, zuzena dena? Abiak. Abiak. Komodinik erabili barik erantzun duzu, eh? Oso ondo. Oso ondo. Maite Gurrutxagaren komikia. Planto egiteko aukera? Edo beste bi zuzenak esan? Eta 150 puntu eraman, atzetik zoazte momentuz. Planta bengoa. Planto? Oso ondo. 60 punturekin planto, oso Oso ondo. 60 oso ondo dagoelako. Oso ondo, bai. Oso ondo dagoelako, Ederto. Ordura arte metatutako puntu guztiak irabaziko ditu, bikoteak esan bezala. Ederto, Iker Garazi, bigarren erronda. Gauza berdeak dira. Ekialdeko manbasugea, Mendaroko jaietako zapia, Mike Wazowski, Afiz Pomi Zorria, Jarrilera trainerua, Angolako bandera, Marisorgina, Rukularen azken lana, Zambiako bandera, Euskalia liburua, Ama Guadalupekoa trainerua. Erantzun berde bat, guazen. Ama Guadalupeko trainerua. Ama Guadalupekoa trainerua. Zaleen marea berdea den bezala, xe? Ondarribiko trainerua, zondo? Amaia miren? Venga, ba, Angolako bandera. Angolako bandera. Ai, ez zaba. Bingo, Ona ayun, Ona ayun. Ez galdu esperantzarik, komodinare erabiltzeko dago. Olatz Iruri. Mike Wazowski. Mike Wazowski. Bai, berdea da. Ziozko pertsonaia begi bakar ezaguna, berdea da. Iker Garazi. Zambiako bandera. Zambiako bandera. Oso ondo? Zati handienean berdea baita. Ikain. Olatz Iruri. Euskalia liburua. Euskalia liburua. Oso ondo? Mikel Alvarez. Bere liburuaren azala berdea. Irakurri zuek, Ederra da. Iker Garazi. Marisorgina. Marisorgina. Intsektu luzanga eta berdeska. Olatz Iruri. Olatz eta Iruri. Bai, barkatu. Mendaroko jaietako zapia. Mendaroko jaietako zapia. Oso ondo, berdea da. Bi zuzen bioker. Iker Garazi. Komodinak daude? Bestela, jeke komodinak gata. Komodinak, osea. Ez dakit. Beste, euski komodinagok eta komodinaiek haien dago. Estrategia kontuak. Hortako bota, bai. Iker Garazi. Zorria, venga. Apiz Pomi Zorria. Apiz Pomi Zorria. Berdea ote? Oso ondo! Landaretan aurki daiteken intsektu berdea. Oso ondo, Olatz Iruri. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Noski, ba. Komodina erabilita. Azken. 150. Zuzena eskuratuta.
Urrezko puntuak irabazita. Ondo, egokitu zaia txandori. Hirugarren erronda. Amaia miren, pentsatu purtsu bet. A ber, lehenengun kalez nion berra, behar ditugu. Como yo, seguro. Guazen hirugarren erronda. Eguzki sistemako sateliteak eskatuko dizkigu. Titan, Europa, Io, Kalisto, Mosa, Eras, Phobos, Helena, Ariel, Ilargia eta Eros. Eguzki sistemako sateliteak dira. Bueno, a ber, lehenengun ez duen kaletzen, Ilargia. Ilargia. Osondo. Osondo. Lurraren satelite natural bakarra. Hola, Txiruri. Europa. Europa. Jupiterren satelitea. Gure egon daiteke gainera. Iker, garazi. Titan. Titan. Saturnorena, kasu honetan. Hau ere oso ezaguna. Amaia, miren. Ze. Komodina. Komodina? Erabiliko dugu. Azkarranek ez daukagu, ez? Bestela, barrixo gonta. Erantzun zuzen bat, eskainiko dizuegu. Komodina horren truke. Phobos. Marte planetaren bi satelitetako bat. Handiena. Olatzete iruri. Io. Io. Osondo. Galileok aurkitutako satelitea. Zeskarra zan Galileo. Bai. Iker, garazi, irute iru. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Erantzun zuzen bat trukean. Kalisto. Jupiterren bigarren satelite handiena. Amaia eta miren. Bi zuzen oraindik. Venga, ba, Eras. Eras. Gogorra den. Kantabriako herritxo bat baita. Eras, lastima. Kanpoan geratuko zarete, Olatz iruri. Mosa. Mosa. Mosa, Frantzian sortzen den ibaia da. Eros. Iker garazi. Presioa orain. Ba guztia, erantzun honen baitan. Eros. Esango du, venga. Eros, esango dugu, zuzena da. Zuzena baldin bada, aurrera ez baldin bada 10 puntuko aldearekin zaudete une honetan atzetik. Eros, zuzena da. Asteroide bat baita. Ez da satelite bat. Ez dugu punturik Baina banatuko. txalo ero bat, mesedez. Ez dugu punturik banatuko, hirugarren zein da zuzen honetan eta markagailuak onela geratu dira. 680 puntu, Olatz iruri. 540. Iker eta garazi. Amaia eta miren, 550. Larri ginen, azken segundor arte ez da ezer erabaki, baina azken horretan kale eginda. Iker Garazi, amaitu da miluzeko abentura. Hirugarren saioan, bigarren saioan markatu, amaitu ere, 175 euro pilatuta, pozik zaudete? Pozik, bai. Bai, ez da, gehiago nahi aukera, baina idazkik aipatu lehen, ez da, umentzako oparitxo bat egiteko badaukagu. Bai. Ea, esan nahi diezue, oparia zen izango den ja? Eskatuko digute lasai, eskatuko digute. Mariko dira telebiztari, nik hau, bizikleta bat. Erosurra matzotiron disko bat hori ez. Iker eta Garazi oso ondo moldatu zarete, galdera musikaletan be bai, Ondo? Musikazaleak bai. Musikazaleak nabaritu da, miluzezaleak nabaritu da be bai. Ere bai. Eskerrik asko tortzi harren bikote, plaza bat izan da. Hau pasuen. Eta iritsi gara, honen bestez, buruz burukora, final aurrekora. Zer ditan, Bai, Olatz iruri zuek lasai zineten. Bueno, nahiko txo lasai esango dugu. Amaia eta miren, beste nakatxaren zai, Kale egin ezatela. Irabazta eskaxa hori. Bai, aldapa gora egitegu, hau, Amaia? Bai, baina, bueno. Aurrera egin dugu. Hori da balekoa. Eta hemendik aurrera, markagailuak ja utxean jarrita, hemen puntuak ez soka jarriko ditugu alde batera eta bestera dantzan, badakizue sokak erdialdean marratxo baduela, marratxo hori pixkanaka erantzuten ari den bikotearen aldera gerturatzen ariko da, bikote horren muga gainituko balu, bikote hori kaleratuko litzateke. Konzentratu neskak, ondo entzun? Ja, Amaia miren, badakizue, puntu gutxien zuek izan duzuela final aurrekoan, beraz, zuek hasiko zarete erantzuten, hori guztia ulertuta, prest, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora, zer jatetxetako sukaldaria da Pedro Subijana?
Akelarre, zuzen. Nork idatzin zuen Minan liburua Ibrahima Balderekin batera? Amets Artaius. Ondo. Nola du izena Tolosaldeko tokiko hedabideak? Paso. Ataria, zenbat bokal ditu Goizuetak? Bost, zuzen. Estatu Batuetako ze estatutan dago Yosemite parkea? Florida. Kalifornian. Nola esaten zaio helikopteroak lurreratzeko instalazioari? Helipuertoa. Heliportua, zuzen. Zer kiroletan aritzen da Inigo Peña? Palan. Piraguismoan, beltzarekin eta horiarekin batera ze beste kolore du Alemaniako banderak? Horria. Horria. Ze mendikateren inguruan ekoizten da basmati arroza? Alpiek. Himalaian, nola esaten zaio interneterako ekoizten den fikziozko sailari? Websaia. Websaia. Norena da Alaska liburua? Paso. Castillo Suárez, zer arte disiplinari buruzko kritikak egiten ditu Begoña del Tesok? Zine. Zinea. Bizkaiko ze herritan jaio zen Daniel Elezkano pilotaria? Zaratamo. Zuzen. Zein da akerraren emea? Hauntze? Hauntza. Ze urtetan eraitsi zuten Berlingo harresia? 1981. 99. Zein erakunderen sigla da EBZ? Europako Banku Zentrala. Zuzen. Kantaren arabera, zein urtetan arrantzatu zen Orioko balea? 1901. Zen, zenbat aireportu daude Euskal Herrian? 3. 5. Ze musika tresna jotzeagatik da ezaguna Joserra Senperena? Rekitixa. Pianoa. Nongo dantza tradizionala da sardana? Kataluniakoa. Zuzen, Arabako ze herritan egiten da Iguarrako maskotaren jaitsiera festetan? Paso. Amurrion, bukatu esaera, adiskide honekin orduak? Motz. Osondo, nork idatzi zuen Martutene liburua? Paso. Ramon Saizar Bitoriak ze ibai itsasoratzen da Orion? Deba. Oria, ze herrialdetan du jatorria Poke Platerak? Japon. Hawaiin, ekaineko zein egunetan ospatzen da LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna? Neskak! Hola, Txiruri! Iristen egon da eta iritsi da? Bueno, hola, Txiruri! Harrapatu gaitu, sokak? Zemuz? Ondo, zemat urduritasun? Xerdien. Ondo, hola, Txiruri, poke bat orain, indarrak hartzeko edo? Ba, igual, biko. Hawaiiko pokea, gogoan izan. Ala ere, zegoen zan, jurrengo milu zen gu, Eskerrik asko, neskak! Eta bentxe finalera zailgatuta, Amaia eta Miren, askoititik gaur etorri, apal-apal, eta atzetik aurrerako bidea eginda. Bueno, tenisean ere askotan gertatzen da, ezta? Baite. Eta huts, galtzen joan, buelta eman. Bada irakasten bat bai, ezta? Pazientzia izatie partido amaitxu arte. Hori asko ikasi duzue, tenisean, besteak beste, bueno, hortxe ikusten dugu, Txe tenis, nola dugu izena taldeak? Txerloia tenis. Txerloia tenis. Txerloia azpeitiako tenis kluba dutelako. Miluzen guk ere badugu kluba. Gure publikoari esker, beko daizuela! Bertxogalekuak Euskal Aventura. Eta jende jatorra, Euregi ere zortzaielako gaur hemen hau gaun giro berezi hau. Eta giro berezia, oraintxe, zakuaren berri izandakoan. Gaur, Erne, jokoan baititugu 21.625 euro! Horretarako, gure amaikakoa eta gure urrezko galdera asmatu beharko duzue. Sakurako bidean, saku eskuratzeko ondo dakizuen moduan, gure amaikakoan, kontzeptu ezberdinak, bai ala ez, gure galderari erantzunez, kokatu beharko dituzue, eta gero, kontzeptu horiekin zerikusia duen, urrezko galdera. Egiaztatzeko aukerak dituzue Amaia eta Miren, jarritako aukera horiek 3 guztira azken 10 segunduetan ez da egiaztatze hori egin ahal izango, lehenengoak geuk egingo dugu, gainera, orduen zorte on, eta Amerikako estatu batuetako estatuak dira, denkora. Rhode Island, bai ala ez? Banaka. Bai. Mexiko berria. Bai. New Orleans. Bai. California. Arkansas. Iparraldeko Virginia. Nevada. Washington. Montana.
Sacramento. Ipar Dakota. Egiaztatu egingo dugu. Ze muguzko ariketa izan den? Bi. Akats bakarrik. Minutu bateko denpora. Cinco kendu Rhode Island. Eta Washington. Da. Washington, estado de Washington, da ciudad de Washington. Egiaztatu dezakezue? Bi akatsekin. Jarraituko dugu. Washington igual. Beste egiaztatze bat daukagu. 30 segundo. Rhode Island bai. Perse bere bai penko. Bueno, alde lo que no. Perse bere lo cual. Ez que bestela bakarrik gelditzen dut. Venga. Soñaniga. Egiaztatu azken 10 segunduak iritsi baino lehen. Egin aldaketak arin? Venga, eska Rhode Island kendu. Eta Washington. Azken segundoak? Bat. Denpora. Denpora bari geratu gara ariketan. Neskak. Urrezko galdera. Leku hauetako gaur egungo zein bi bandera ofizialetan ageri da animaliaren bat. Denbora. Aukeratu egin behar dituzue, leku hauetako gaur egungo zein bi bandera ofizialetan ageri da animaliaren bat. California, Nevada. Ipini berdu hemen? Lanak bukatuta. Zemuz? Erresa zan berez nik uste, baina... Etzan alago zaila, baina... Gertatu da ba? Hortxe, ez da egit. Ez que estatua eta iria eta iriburu eta... Rhode Island da, no, Mexiko? Rhode Island. Estatua da? Amerikako estatu batuetan? Ibile gaitu, gura bera. Bai. Iparreki aldeko estatua. California eta Arkansas estatuak dira, bai? California, mendebaldean, Arkansas, egoerdialdean. Nevada eta Washington. Estatuak direla esan dugu, hiriburu garrantzitsua izateaz gain, hor zalantza. Zuzena da? Mendebaldean dago Nevada, ipar, mendebaldean, Washington. 125 euro, bilatu ditugu momentuz. Ipar Dakota. Estatua da? Bikain. Orain artekoak erraz orduan. Ez da estatua Sacramento. Diozue, zuzena da? Sacramento, California, estatuko hiriburua baita. Dantzan ibili gara New Orleansekin, esate baterako. Estatua dela, esan dugu. Zuzena da? Ez da, iparraldeko Virginia bez eta Mexiko berria eta Montana, bai? New Orleans, Louisiana estatuko hiria baita, iparraldeko Virginia ez da existitzen, asmadutakoa da, hori da. Eta Montanak, bai, Kanadarekin muga egiten du, estatua da. Zakurik ez, baina urrezko galdera, zuzen erantzun da, 1.000 euro askoitira. Eramateko aukera. Leku hauetako gaur egungo, zein bi bandera ofizialetan ageri da animaliaren bat. Kalifornian baietz diozu esaterako, zuzena da? Ai, Mexiko. Este animali? Artza. Grizzly, artza. Zondo? Esate Mexiko na arranue. Arrano bat behar dugu, begira. Mexikon. Nevadan, zuzena da? Ipar Dakotan, bai, arranoa darama, banderak erdia, gauza ondo! 175 euro irabazi ditugu, eta Amaia miren, askoitiko bandera, gogorra zintzeko arrazoiak ere eman dizkiguzue. Bokon dizela, bikote!